Belaunaldiz belaunaldi baztan-darron elikadura ona izateko iturri bikaina izan da. Izan ere, gaur egun gure baserriek eta landa inguruneak oraindik kalitate handiko elikagaiak ekoizten eta eraldatzen dituzte. Gogoan izan behar dugu, bertako produktuak ekoizteak eta jateak gure elikaduraren jabe egiten gaituela. Landa ingurunea, baserriak eta paisaia zaintzen laguntzen digula, eta gure nekazaritza, abeltzaintza, elikadura eta ekonomia jasangarriagoak egiten dituela. Zentzu horretan Baztango udalak sektore hori bizirik irauteak duen garrantzia defendatzen duenak baztandarrok jakinaren gainean egotea eta sensibilizatu nahi ditu bertako produktuak jatearen garrantziaren inguruan. Hori dela eta elikagaiok geure eguneroko elikaduraren parte izateko helburuarekin Zerrian halako baztan proiektua martxan jarri du. Gaur maraguri barz prestatu behar dugu, aspalditik ez dugu postre bat prestatu, eta untekoan aitzaki horrekin fruta erabiliko dugu gure postrea egiteko. Udaberriko baratzea. Elikadura burujabetza herriek haien nekazaritzako produkzio eta merkaturatze politikak definitzeko eskubidea da. Gaur behar dugu marrubi barz, hau da marrubi postre bat. Hortarako behartuko dugu, marrubiak, irina, azukrea, azukre beltza, legamia, gurina, arroltzia, vainilla estraktua, maizena, gatza pixka bat, limoia, limoizukoa eta limoi azala erabiliko dugu, eta almendra batzuk ere botatzeko gainetik. Orden hasiko gara lehenik, dakizuen bezala postretan beti izan behar dire gauza nahiko neurtuak. Orden, balantza batekin, piztu ingrediente guztiak, eta gero ja, inongo problemarik hasi gehitzen. Orden, botako dugu lehenik osagai idorrak. Orden, irina, azukre txuria, beltza, legamia koilarada bat, eta hauxe dena nahasiko dugu. Eta honi, gehitu behar digola behatzakin mantekila trozoak, hotzean. Eta orain nien dugune da landu pixka bat eskuekin. Gatza pikin bat ere botako diogu. Eta nien dugune da hau dena landu. Ikustuen duzuen bezala horrela gelditu behar da, papurre bezala, bai? Ez amasatu,
Baizik eta utziola suelton. Vale, listo. Bueno, gehitu behar diogu arroltze gorringoa. Vainilla estrakto pixka bat. Eta limoi erdi baten zukua ere bai. Orden, arrauntzea gehitu dugu, vainilla ere bai, eta baita ere limoi zukua. Orden berriz lan egiten dugu pixka bat eskuakin. Bale, ongi da. Bale, ziko dugu hemen, gero botak montatuko dugu, eta orain ja, marrubiak hasiko gara xeatzen. Laminetan ineintugu. Marrubia C bitamina iturri ona da, 100 gramok 60 miligramo ditu. Persona heldu batentzako 60 miligramo gomendatzen da egunean. Horrela. Azukrea gehituko dugu ere bai. Horrela. Limoi zukua ere bai. Horrela. Azala ere bota behar dugu. Holaxen. Eta 3 kollarada maizena ere. Holaxen. Ongi da. Hain behar duguna da, molde bat paratuko diogu paper pixka bat azpian. Hau da, labeko papera. Txikitzeko. Hemen jarriko dugu, bai ba. Horrela.
gainetik gure krema, gure relleno, barkatu. Vale. Eta tapatuko dugu gelditzen zaigun masakin. Eta orain, egituko dugu gure almendra gainetik. Eta orain ja, azukre pixka batekin, jarriko dugu labean, 200 gradotan, 40 minutu dela. Ba al zenekien marrubia basa Europakoa dela? Hemen dugu gure marrubi bars, bai? Eta ezago atratzeko papera jarri diogu hortarako, aizago atratzeko, bai? Jartzen aldugu triangulito bat, edo karratu bat. Ikusitzen nolako itxura, barnetik nola duen. Hona hemen gure marrubi bars, pastel kurruskaria eta jugosoa eta nola ez gozo-gozoa. Hotza jaten aldugu, baina bueno, epela jaten badugu ere, arrarraixoa da. Marrubi bars, osagaiak, orea egiteko 225 gramo irin, 100 gramo azukre xuri, 25 gramo azukre beltz, koilara txokada erdi bat legamia. Gatza, 130 gramo gurin hotz, limoi erdi baten ura, arrautza gorringo bat, koilara txokada bat vanilla estraktua. Orea betetzeko, 300 gramo marrubi xerratu, 50 gramo azukre 2 koilarakada maizena, limoi baten birrindura, limoi erdi baten ura. Gainetik estaltzeko 25 gramo almendra xerratu, azukrea.